eskerrez berriz larume, esker oso librea eta luzea du. Ea nola funtzionatzen dion gaur eskuinak. Bueno, ongi. Hasiera bikain, biek hasi di ondo. Mikel Larumbe zazpikerditik. Ezkerre zazpigarrenetik. Merino. Erki pilotaren mila. Erdi samarretik, baina luze. Merino lehen erantzuna ere ona, eh? Bai, bai. Biek oso ondo hasi die partidu. Eskurdiak luz ezkerrez, hemen da Larumbe. Bederatzi jarritik. Bikain, eh? Ikusten da, eh? Konfiantzaz arro beteta dagoela, eh? Ikusten du bere buru ondo aidala jokatzen, bi partidu bikain egin ditula, eta horreke asko esan nahi du, eh? Asko. Eragin handia du horrek, orain labur geratu zaio ez duen gizartu pilotan, baina iritsi eginda frontizera. Eta hor minaiki ezaile da, bengotxeai. Eta joku deskargatu bere atzelariari garra kusura. Beste batzu baino eta hau behar bada Ezkurdia eta Merino jokuentzako ondo etortzen zaien pareja da. Gantxo ona ezkerrez indarra hundiz. Arunde gerantzun oso ona. Zeik erditik Merino. Zazpitik Arunde. Ia zazpi jarritik, ezkerregatuz. Goitik, sotamanoa Merino. Merino. Ezkerrez prestatzen ari zen Larumbe, baina Bengoetxe atera zaio laguntza. Oso luze ezkerrez, bizi oinatz. Eta ez zineutxi herriareki arbizukoa sota manoz Bengoetxea efektoz garra pelotakada indartxu eta pelotakada bikain ze erantzuna ere bai erantzuna ere Merino erantzi egintzaio. Goiko txapa libratu balu ere. Luna. Lukik. Txokoan. Luze egi eta Joseba isi iritsi da. Ongi eutxi dio. Ezkerrez. Herri eserrak ongi. Bildu bizkaitarrak. Ia gotik ibiltzen da pilota. Bai, pilota, pilota ederra. Otean orain arbizuarra. Bengoetxea laguntzera, keinu. Ongi, Larumbe. Barrun. Gutxeta. Arrapatu Bengoetxeak. Indarra hundiz berriz ere. Botel asterrean. Olea ona. Jaso. Keinu. Atzera. Hemen dator. Hemen dator. Aze pilota atera duen Larumbek. Sinesten zaila. Dena jortik. Arrapatu Bengoetxeak. Ez du burutzatu bat ere. Ez du aukera guztiz. Ez du. Antxoa. Ezkurdia, Bengoetxea, tanto mugitua, bolea ona, ez du poterik egin. Hemen dator Joseba Ezkurdia. Eskuinez. Zailatu. Merino. Ordu aukera berreze. Antxe geratu ez egoen. Bengoetxea gatera du tantoa. Azpitik falta. Uste tabi.
barrura, ba, espada ere. Larunbe. Merino. Oso ezkerkada ona. Oso oso ona, ezkerkada, eh? Ia margarrenetik Larunbek defensa ona, atera du orain. Zitu, ingiegi jo herrio xarrak. Ezkurdia, Bengoetxea. Barrura, Ezkurdia, gerria sartu. Merino bigarrena. Larunbe. Mikel berriz, zazpi jarditik. Merino toki berea, baina ezkerrez. Gantxo hona izan, baina sartu egin behar nola bai. Ez da zuzen egiari oinat. Bai, ez du ikusten. Baina behio Josetxo jokuen egian. Bai. Diot ikusten baliabide handirik orain arte bikotea. Zortzi Ezkurdiak eta Merinok, bi Bengoetxeak eta Larunbe. Erdi erdira berriz nahita, ongi eutsi di oraingoan Merino. Ara, pote okerra, oso, gerra daio jendeari baino hortazo hartzea. Zuk pelota aurretikan ikusten dezu, eta jende galdemenetikan esaten du, baina nola ez dek ikusten? Aldemenetik aixi ikusten da. Ikusteko era asiero desberdin eda. Merino. Larunbe. Bederatzi eta bi. Merino bigarrena. Urrutitik, Bengoetxea, baina jokoan sartu beharko du, bestela. Ezkerrez Larunbe. Gantxona, Ezkurdia prest ordea. Larunbe. Zazpiarren godalotik Merin, ordoa bila, oinatz, gantxoa berriz ere. Goitik, ongiegi jo, hemen data, arapote okerra berriz ere. Pilotaren nahi izango da. Pilotako nahi izango da. Ekos pelota berak posturan edo zerbait. Ondo Joseba hor laguntzeko, pelota zailea. Zabalera ongi, Joseba bildu, Bengoetxea erasoan. Zabalera berriz, potela esterrean arbizuarra. Goitik, ederra pilotaka da. Ezin! Oso tanto nahi okatu. Goitik. Ezkurdiari airea kendu, baina erantzun oso ona Merinok atzetik. Larunben eskuinka da, bikaina, zortzit erditik, ordo abila, besa marrean harrapatu du. Txokoan berriz, iritsi egingo da. Goitik, Ezkurdia boleaz. Bengoetxeak ez dakit zer nahi zuen hor, Zabalera, baina hor geratu da zen Merino. Ederki, ezkerreratuz gainera ez gortea. Gortea da bikaini, eh? Bai. Indarrean. Aukerako pelota du. Ondo berrize. Ondo berrize. Ezkurdia ongi ari da, eh? Bai, bai. Txapa, amarra. Amarra eta iru. Larunbe. Merino ederki ezkerrez, luze, luze, zazpi jarritik, bizkaitarra, Larunbe, zuongio, bildu bolea zederki, barru aldera indarra hundiz, Merino, jota gozoa du, ordoa Joseba. Hortu aukera guain, eh? Barrura ederki! Ederki, oinaz! Bituzte bi iru tanto jarraian, eskaba partiduen sartzeko pelota desberdina atea dute. Kolore zeba, ikusten duzu, marraixago. Ongi Larunbek, tokia txarrera, baina ongi bindu du arbizuarrak, sotamanoa, golea! Mandio galanta guain, eh? Mandio. Zinean dabiltza gorriak.
Joseba gaixe, pilota zaina, atera nola edo ala, baina berriz ere. Ara, barruan da. Barruen, bai. Bildu. Merino. Mikel Larunbe. Barru aldera ongi, ezkerrez herrio xarra. Sotamanoz bengotxea, boleaz ezkurdia. Ederra! Jasordea! Kutze pelota eman duen. Ez horret baita. Horre ainatuko da. Ai, ai. Abai, ondo ainature. Hor zapasatzea zaile. Ezkerrez ongi, golea berriz ere. Lan bikaine, Josebak. Ezin tantoa egin. Bai, uxe. Eskatu. Biek, lan ona indu. Bai, ikaragarri ongi. Orain Laura gare dira ongi, ba, eh? Ba, pelota partidu tanto eharrek. Ez zin, esan gorrie tanto egin ez zutenik gauza gaizki egin dituztelako. Ez, ez, moitu du, bengoatxak pelota leku guztita, baina. Zazpilleriti Merino. Zei garren kuadroan. Galdak auztarra. Larunbe. Mikel, Goiti Kongi. Ederki orain atzetik aurrera. Tartea ondo utziz, Bengoetxea. Antxona, ona! Oiguan bai, oiguan bai. Nola joan den bila! Bai, eta bai kurutz. Merinok, urs, haundixa. Bere oiko joera hori pixka bat komplikatzeko Merin hori hain goiti pilota harrapatu ez dezan, baina etzen tanto egiteko moduko aurreko. Ez, amateko. Ederki larun behorain. Bederatzi jarraitu Merino. Bengoetxean gantxo ikusgarria. Zazpie. Gerrie giratu eta ze tanto egin duen. Merino. Bikain. Oso ederki. Oso. Larunbe. Urrutitik, baina indartxo. Txapara. Zur. Ordoa leitzarra. Barrutik, luze xamar, ezkurdia badu eta, eta indarra ere bai. Zta txarra. Larunbe berriz. Seiker diti, goitik ederki, ezkerreratuz. Botean orain oinatz. Tartera, ongi aurreratu da Merino, baina. Bote luzegiare ez du. Ondo, Larunbe, oain. Ezkeleko tanto hautan eplota jematen nahi da, eta. Ederki oinatz. Pilota hain be. Hemen da oinatz. Goitik, arro, bolea sartu alare. Eta bikain. Larunbe. Merino, Bengoetxea. Txokoan arroegi. Iritsi Merino. Merino. Ederki, ederki. Eutsi Josebak. Horro aukera. Ederki kuruzatu dio. Asko kuruzatu. Eta haze pilota atera duen, baina kanpoan botea. Zer pilota atera duen bestela. Indarra hundia behar da hor kursuan pilota horri eusteko, eh? Bai. Gero bakizu, buruz burure. Ai, doai hoie baditu. Doai hoie baditu eta gero erakutzi jendu. Zer mazi, eh? Amar da? Amar da iru. Venga, ez, ze buelta, eh? Nik uste, eh? Amar da iru. Pelotake izan dula, eh? Ze esan, eh? Ba, ez pelota hau lekuskampoko da honik eta zea, baina... Joko alda erazi egin duela. Alda erazi egin du eta horregatik geneoten da materialan desberdintasun bat. Bakitzen bere... Bengoetxeak atera ezkerra ire zarbizuarra Larunbek ez du oraingoan gozatu ez da ezkurdiak ere oso garbi hor baldatokirik bai Larunbek utz gainean ondo, ondo eskatu du bai, gainean larri bilidaleku beti bildurra sartzen dio hortxe da, zabalaldetik sakea ongi Larunbek
Antxona, Bengoetxea gainean. Horre saldatzen zaio. Oso luze ezkerrez Bengoetxeak, eutxi Merinok. Horrezteo gauza hundik. Zuongio. Larunbe. Mikelek eskunez, xuxen, xuxen. Zaztiarren kodarot Merino, toki askori gabe hau ere. Bengoetxea, hoze txikia egin dio. Atera Larunbek. Zabal atera. Erki, goitik. Merino, eta orain Oñatz. Zurdiak ere sartu nahi du baiokoan. Txokoa. Arura. Bueno, ondo atea dio. Bai. Azuen zaitasuna, eh? Ba, efecto horrek. Efecto kin beti, pelotara bikaine, baina, nola laundu dio nor, eh? Luze, badu tokia Merino. Ongi David. Ordo aukera. Luzean, zimilu Bengoetxeak. Indarra hundiz, pilota berriz. Biek neko larri David, bai. Eh? Movimento parte ubisi bizi egiten ari die, eh. Gora. Gora. Amabi markagailuan, baina Hor Villa joan behar zuen Josebak. Bai, Villa jutako pelota. Bai, bai. Oain zaila gara punda. Baina orain presto ordea bestea egia da orain aukerakoa duela. Atzerak ala izterka dator. Potean defenditu beharko du Larunbek. Zegoen ondo jarrita. Begira, geratu da atzea jodu ni. Beste laukera garbia izan bertzun berriz, eh? Mikel Larunbe, bederatzi garrenetik. Ezkurdia. Eta sartu azkenean. Bengoetxea. Tokitik atera, baina pein ezkurdia. Hade, muitu. Jokoan sartu. Zabaldu. Goitik. Larunbe prest. Ederra, gurutzatuz gainera, eh? Ongi, Joseba. Nola atea dion, eh? Bai, berriz emango dio, baina. Ez hori ez. Baita hori, bai. Eh? Zer resta asun. Gainera, botan nahi izan dio, baina. Ez da berresa tantu, eh? Ez. Zabal, eh? Kusin du Bengoetxea egondo jokaldi, eh? Larunbe, ederki gerria sartu, hemen da Tor Merino, tanto gogorra, eta politia. Hori ez, hori ezin izko. Hori ez, amika eta... Amika eta amabi, goitik sakea. Merino, bila, erori egingo zaio, Larunbe prest. Ondo. Ederki. Txoin da rondiz orain. Txokoan, ezkurdia iritsi, bertan saiatu da. Kampora, kampora ez, barruan, ez barruan da, mantxo eman diolako. Indar gehiegi etzuelako. Kuski dezu nola iriki dun? Jaso Larunbe! Bengoetxea, eutsi! Esto asmatu hor, Joseba. Azte tantoa. Txokora, Goitik. Ez, bai, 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 bai. Baiatu inda. Hori? Baita. Baita ere. Baita ere. Zer da. David entzagore pelota sain, eh? Bai. Ederra. Arra batzak. Ederra. Amabina. Ikusgarria. Tanto hau. Bederatzi baditu egin amainatzek, ez da oso zorra. Gauter dian potea, gainera, torri zaio potea, baina, bueno, ongi moldatu da gero. Txokoan, ikara harri. Gara pelotaka da, gara pelotaka da. Merino geutzi, ordoa Bengoetxea. Eta, amala eta amabi. Merino, zazpilleritik, erantzun ona. Usona. Hortxa sartu alare urrutitik. Horain zer.
txokoan. Kusunez. Emanen, baina geldirik ez dela. Ez dela gelditu. Geldi geratzi ia ezin ezku izatea pelota jotzen dezu momentu. Eskaba Tengoetxearen aldera etorri da eta hor ba. Inertzi bat arrapatu egin du. Bederatzi garren kuadrotik Larunbe. Ondo. Zabaldu Larunbe, Merino naita Larunbe ezkerreratu. Berriz Mikel, zazpiker ditik. Ondo, Mikel. Hor Bengoetxea uste zun behar lukela pelota horieta. Bai. Pixka laundu, ez? Bai, bestela hor jartze zaio hor uste zaio pixka bat deskonfiantza bezala. Bestela pelota non sondo ahi da, eh? Luze, ederki, eskuinez Merino. Bederatzi garrenetik, eutxi Larunbek. Atzera ezkurdiak ere. Ezkerre ez erresago beti. Bikain, eh? Larunbe. Erdi utz. Goitik. Zortzi garrenean Merino. Larunbe seiter dian orain. Ondo, gerri esartu. Ederki. Bengoetxea potean zain. Aztartu intzaio. Aztartu intzaio. Aretan sartu zaio, bestela. Ondo baina, eh? Izanen du aukera, horrela berriz ere. Da, bai, hola maten baio, iztorreko zaizko, bai. Urrutikik. Larunbe. Iota zaina. Bengoetxea barkamena eskatu dio. Bai. Estuberak aprobetsatu eta gero Ezkurdiak oso ederki jarri du pilota ezker pareta marrena etzela atera jendea pozik sota manoz ez ezkerra irez azkenean Larunbe ondo hor pelota horietan beti izan izen du hor arazoa baina hain gune oso ondo utzi du gara lukaga da ezkerrez ikaragarri errez libratzeu pelota bai, esku esartzen dion orduko pelota tira, nola libratzen du Merino pilota honekin ikusi edo bestearekin bai. Ondo, Merino. Aldea izatea badago sinesten lana Hori, ora, ora. Garri, hori. Unda berrogeita bederatzi seireunetik ezkara urruti biliko ondo, naita bukatzerako. Naita izai hor pixka bat ateatzen, baina erantzuten bikaina izai. Merino. Iesean pilota Bengoetxea etorri da. Ondo, Ezkurdia. Larunbe. Ederki, ederki. Atera indu, eh? Atera indu. Bengoetxea. Ezkurdia. Ea, berak orain harrapatu. Bere burua saldu du hor Bengoetxeak. Larunbe. Eta orain goan ez du bat ere ongi eskuinez. Alaxe duzu handu eza. Seik erditik Merino. Bengoetxea berri sotamanoz lau arren kuadrotik. Goitik arro. Baina jota gozoa. Merinoren zat ongi egio ezpadu ere. Gai ez du gozatu. Sartu atzera Merino Larunbe Bengoetxea Arrura bai, orda baina beti hor dauka zai baina oso oin dago kolokaute kantxa erditikaen barrukaldea dago kolokatu da utzaldi torrin zaio pelota indarra eman dio amabost eta amasei eutzi ongi ariaiz esan dio belokik Larunberi amabost eta amasei eta lengo bera zuzenean edo besteren bat probatu nahi du Bengoetxeak berri ateatzea matelikula ez? Bai ez da egit bai urbindu egin dira Ezkurdia eta Merino eta horrek normalean hori esan nahi du bai, nueva, berri, esan dio. Galdetu indio Merino. Pero, etorri zen Iñakako autoriarekin orain dela bi urte, eta urten lau terdikoa lortu du.
erantzune ikaragarri, eh? Bai, hoxe. Kusi dezunen jarri du. Larunbe, atzetik aurrera. Aprobetxatu, zederki. Pilota ezkerparetan sartuz, tanto azuzenean. Tanto bikaina. Bikaina. Atzera torri behar beraz bizkaitarra. Ordoa Joseba, ezin sartu. Merinok ez du. Pilotaka da ikaragarri atera. Bengotxea ongi. Merino ere bai orain. Aixe. David Merino. Bengotxea, ez da usartu azkenean. Larunbe ongi. Merino ere bai. Rutitik, baina indarra hundiz. Gainera, etorri zaio. Barrura, txapa! Bikaina zenbat alke ateratzeko. Ezkerra irez. Ezkordia goitik, ongi, ezkerreratuz, ongi, ongi. Ondo apea zaio, eta bai, erresatea. Merino. Larunbe. Ezkerreratu ingo da. Eta iritsiko alda, ez? Amazazpina. Esan zioten ari ere ezkerre harra huenik, bai, baina nik mina eskuinarekin egiten nuen, eh? Erantzun zion Ladisek. Biarrenean garbi, emezor. Baina tanture bukatu inbehar da, eta gine ikusta Larunbe nola ira jokatzen. Sake ona, luzea baina pein, ordo abila. Zabalean, ezkurdiak zabaleti berriz Larunbe. Uts! Emezortzin. Luze, ezkerrez ongi. Oain ez da jarri pelotana. Ezkerka da ona, Merinok. Josebak ere atzera. Horre min gehien gogu. Bai, atera egin gordea. Hor izan dute, hor zalantza puntu bat. Josebak eta Merinok zein joan bila. Ederki, Larunbek luze, Merino bederatzi garrenean. Bengotxe ezin sartu. Uts! Ui! Ba, aspaldik kaskateko bat zuen eman dizkero da. Goitik, luze, ezkerra ireak enduz Bengotxeari, ez da iritsiko. Ez da iritsiko. Larunbe joku sartzen bada, pelota garbitan sartzen, begira, eh? Erriz ere bai. Goitik. Ez dira utzi pelota bat jotzen behar. Ez, tanto honetan ez orain dipeño, orain utzi behar nahi denai ez. Erri horrez. Onki, Mikel. Uts, eta tanto. Naiz dago jokaldia. Ezkerrez, Mikel. Nahiko lan bazen hor. Oigun soltatu indio, bintzen. Atzera, eskurdia. Erki orain. Merino eskuinez. Bengo txea laundu nahi luke, baina. Merino. Sartu. Urruti. Larunbe zortziarrenean. Zitu ongi jo, baina hor da, gainean. Niku lan bada, Josetxo. Berriz. Emaio golpea, baina golpea askatzen ere ez da usartzen. Luze Merino. Bueno, barruan da. Berari, eh? Arrungo. Bai, bai, dena. Inmintzio. Eta, uff, Larunbe gazkenean. Konfiantza guztia galdu. Hogeita bi, hortzita, amazaz.